Egunon, bideo honetan errekuntzak aipatuko ditugu. Beraz, gai honetan jakin behar dituzuen bi gauza nagusiak dira errekuntza baten ekuazioa idaztea eta errekuntzako energia molaja kalkulatzea. Lehenik, errekuntza bat redox erreakzio bat da, gertatzen dena erregai bat eta dioksigenoaren artean. Beraz, redox erreakzioak jadanik aipatu genituen bigarren gaian eta baduzue bideo bat hori buruz. Beraz, hor, errekuntza baten ekuazioa txemaiteko, laburbiltzeko egin behar duzue bikote bakotsaren erdi ekuazioa, eta ondotik bien batura, kontutan hartuz zein diren gure erreaktiboak eta elektroikopuruak. Ondotik, gai honetan jakin behar duzuen beste kalkulua da errekuntzako energia molaja. Hori da erregai mol batek askatzen duen energia. Horren kalkulatzeko ulertu behar da eskema hori. Hemen hastapenean baditugu gure erreaktiboak, eta gertatuko dena da erreaktiboetan atomo guzien arteko loturak hautsi behar direla, beraz atomoak bakarka izaiteko, eta ondotik osatzen direla bikote berriak. Beraz lehenik, atomo guzien arteko loturak hausteko, kanpotik energia bat ekarria izan da. Horregatik hemen erraiten da irabazia izan dela energia. Beraz, kanpotik energia ekartzen da, bikote guzi horien hausteko, eta ondotik atomoak bakarka direlarik, bikote berriak osatzen dituztenean, energia sortzen da, eta beraz kanporuntz botatua da energia hori. Horregatik erraiten da hemen galtzen dela. Eta kanporuntz botatzen da, askatzen da energia hori. Eta beraz gure errekuntzako energia molaja, bi energia horien arteko desberdintasuna da. Hemen berdez duzu eskeman. Beraz hori da, zenbat energia askatu den errekuntza batean, kontutan hartuz, zenbat energia sartu den hastapenean lotura guzien hausteko. Beraz, gure formula hemen duzue, beraz, EG hori da errekuntzako energia molaja, EG da reakzion, eta hori da zenbat energia berden atomo guzien arteko loturak hausteko erreaktiboetan, beraz, D hori disoziazion, ken zenbat energia askatu den produktu guziak sortuz, beraz, formazion, F hori. Hemen duzu beh eskema, baina zehaztasun gehiagorekin. Beraz, hemen erreaktiboak eta hemen produktuak. Lehenik, ED horren kalkulatzeko, identifikatu behar dituzue erreaktiboetan diren bikote mota desberdinak. Eta ondotik bakotsaren kopurua zehaztu. Beraz, kaso honetan, badira lau CH lotura eta bi aldiz OO. Bi aldiz OO, zenta badugu bi aldiz dioksigenoa. Eta horren kalkulatzeko, ECH eta EOO horiek atxemaiten dituzue taula batean. Beraz, taula hori da. Eta taula honek zehazten du bikote mota bakotsarentzat zer den energiaren lotura. Beraz, ordezkatzen dituzue, beraz, formula honetan, ECH eta EOO, taula honetan aurkitzen dituzuen baloreekin. Ondotik, EF horren kalkulatzeko bergauza eginen duzue, baina produktuen kasuan. Beraz, begiratzen duzue produktuetan, zein diren bikote mota desberdinak eta zein diren haien kopuruak. Beraz, kasu honetan, badugu bi aldiz CO lotura, CO biren kasuan, eta lau aldiz OH, zenta badugu bi aldiz ura. Eta bergauza eginen duzue, ECO eta EHO horiek atxemanen duzue taula honetan. Orain, ED eta EF kalkulatu dituzunean, gaizizte EG kalkulatzeko. Eta EG hori, errekuntza baten kasuan, beti negatiboa izanen da. Zenta, erreakzio exotermiko bat da errekuntza bat, egen nahi du kanporuntz askatzen duela energia. Edo beroa, nahi baduzue. Beraz, kasu egin, zuen emaitza ez bada negatiboa, egen nahi du zuen kalkuluan badela arazo tipi bat, nunbait. Orain, horren aplikatzeko, proposatzen dizuet, ariketa horren begiratzea. Beraz, errekuntzaren ekuazioa hemen dugu, gure erregaia hori da, beraz, eta hemen duzue erregaiaren struktura edo geometria. Lehen galderan, eskatzen digute, erreaktiboetan eta produktuetan diren bikote mota desberdinak identifikatzea eta kopuruak zehaztea. Lehenik hasiko gira erreaktiboekin, beraz hori, eta hori nahituko gira struktura honetan.
Beraz, hor ikusten dugu bat direla CH loturak, CC, CO, eta hori da. Beraz, CH bat ditugu bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, ama, hamaika, ama bi, ama iru, ama lau. Ama lau CH. CO bat ditugu bi. Eta CC, beraz, bat, bi, iru, lau. Hemen idatzi ditut errigaiaren zat, beraz, bikote mota desberdinak, eta hien kopuruak ondoan. Orain kontutan hartu behar dugu ere, beste erreaktiboa beraz, dioksigenoa. Eta horrentzat ez dugu marrazkirik, errigaiaren zat bezala, beraz, egiten alduguna da marraztea Lewis egitura. Beraz, hemen egin dut. Baina dioksigenoa begiratzen baduzue erreakzioaren ekuazioa, badugu bederatzi aldiz. Beraz, hor badugu OO lotura bat, beraz, ukanen dugu bederatzi aldiz, hori. Eta beraz, bederatzi aldiz kontatzen dugu hemen. Hori egin eta, posible dugu ED kalkulatzea. Beraz, ED, da bikote guzi horien hausteko, sartu behar den energia. Hemen duzue formula, eta kalkulua egiteko ordezkatu behar ditugu datu horiek hor. ECH, ECO eta ECC. Eta horiek atxemaiten ditugu taula honetan. Beraz, ECH izanen da hori, 413 kJ molka, ECO hori, eta zein da azkena, CC, beraz hori. Orain, ber gauza eginen dugu produktuentzat. Gure bi produktuak errekuntza baten kasuan izanen dira CO2 eta H2O. Beraz, berriz ere marrazten aldugu bakotsaren Lewis egitura, eta hor konatzen alditugu bikote mota desberdinak. Beraz, CO2 molekula batean, badira bi aldiz CO loturak. H2O-ren kasuan, baditugu bi aldiz OH lotura horiek. Baina, begiratzen baduzue gure ekuazioa, CO2 badugu 6 aldiz, eta H2O 7 aldiz. Beraz, bikote kopuruentzat, kontutan hartu behar ditugu kantitate horiek. CO2 bi aldiz CO, baina hori 6 aldiz, beraz 12. Eta OH-rentzat, H2O molekula batean bada bi aldiz OH, baina badugu 7 aldiz, beraz 14. Eta orain ere, posible dugu kalkulatzea EF, beraz produktuen sortzeko askatuko den energia. Formula hemen da, berriz ere horren kalkulatzeko ordezkatu behar ditugu ECO eta EOH horiek, taulan begiratuz. Beraz, ECO da hori, kasu egin behar da, ez dira nahasi behar hori eta hori, hemen da lotura bikoitza, eta EOH beraz hori. ED eta EF kalkulatu ondoren, posible dugu errikuntzako energia molaja kalkulatzea. Beraz hori da, errigai mol batek zenbat energia askatuko duen. Eta hemen ikusten duzue, emaitza negatiboa dela. Beraz, zergatik negatiboa da emaitza hori, zenta errikuntza bat beti exotermikoa da. Orain, azken galderan, eskatzen digute errigaiaren 10 molek zenbat energia askatuko duten. Hor gu kalkulatu duguna EG-rekin, da mol batek askatzen duen energia, orain nahi dugu jakin 10 molentzat. Beraz, egiten alduze biderketa gurutzatu bat. Simpleki, mol batek askatzen du hori, da kalkulatu duguna, beraz, jakin nahi dugu 10 molek zenbat askatzen duten. Edo, formularekin, hori da kurtsuan zen beste formula bat, baina da ber gauza, beraz, askatutako energia, da errikuntzako energia molaja, bider zenbat mol sartu dugun. Eta ber gauza lortzen duzue. Orain ez gira trompatu behar emaitza horren unitatearekin. Kasu honetan da kilojoule. Beraz, horren begiratzeko, begiratzen dugu, gure kalkuluan, diren handitasunen unitateak. Beraz, N da moletan, eta errikuntzako energia molaja da kilojoule molka. Beraz, gure emaitza, izanen da hori. Kilojoule molka bider mol, beraz, gelditzen dira kilojoule.